Kaixo guztioi eta ongi etorri. Aktualitateak aurrera dirau eta gaurkoan ere azken garaietako gai esanguratsuenei eutsiko diegu. Etxebizitza, euskara, aurrekontuak edo Franko hiltzenaren 50. urteurrena besteak beste. Eta horretarako, Hamaikako platora gonbidatu dugu Arkaitz Rodriguez, EH Bilduko ekintza politikorako idazkaria. Arratsalde on. Mila esker gonbidapena onartu izanagatik. Kaixo. Hasteko gaur goizeko gai bati eutsiko dugu, izan ere mozio bat aurkeztuko du EH Bilduk edo aurkeztu duzu da Durangoko udalean, Carlos García, PPko zinegotziak pasaren azaroaren 6an okerrezanago, sare sozialetan plazaratutako hitzen inguruan, ez da? Bai, persona horrek, PPko zinegotzi horrek esan zuen sare sozialetan, bat Arnaldo Otegi, EH Bilduko idazkari nagusia terrorista bat dela, esan zuen ere EH Bilduk nolabait nazismoaren parekoa dela, eta esan zuen bukatzeko EH Bildu legez kanporatu beharko litzatekeela. Guretzako adierazpen horiek zeharo onartezinak dira, eta uste dugu marra gorri argia egin beharra dagoela halako adierazpenen eta halako jarreren aurrean. Gehiago esango dut, guk uste dugu testuinguru honetan PP, interlokutore zilegi moduan konsideratzeak, edo PP-rekin akordioak egiteak, azkenean dakarrena dela halako adierazpenak zuritzeak. Begira, Alderdi Popular hau da, Carlos García honek egin duen bezalaxe, EH Bilduren legez kanporatzea eskatzen duena. Alderdi Popular hau da, Frankoren eta frankisten oinorde on moduan jokatzen duena. Eta hau ez diot nik, hau Aitor Estebanek esan zuen joan den udan. Alderdi Popular hau da, bide batez, euskeraren kontrako gurutzada bat jorratzen ari dena. Hau ere, Aitor Estebanek esan zuen, ez nik. Alderdi Popular hau da, Pedro Sánchez kartzelan sartu beharra dagoela esaten duena. Hau, kasu honetan, ene kontu ezak esan du behin gehiagotan, ez? Eta Alderdi Popular hau da, azken batean, Espainia erdian, Voxen eskutik agintzen ari dena. Berriro diot, gure ustez behintzat, halako jarrera, jokabide eta esanei marra gorria jarri behar zaie, baina horretaz haratago, garbi utzi behar da, herri honetan, eta are gutxiago baldintza hauetan eta testuinguru honetan, ez dela zilegi Alderdi Popular horrekin akordioak egin nahi izatea, eta Alderdi Popular horrekin tratuan aritzea. Horrek dakarrena delako berau zuritzea, eta berau zuritzearekin bere agenda hori ere nolabait normalizatzea, eta bere agenda horri, eskubideen eta askatasunen kontrakoa den agenda horri, alfombra gorria jartzea. Mozio honetatik haratago aurreikusten duzu beste neurrire hartzea, edo oraingoz ikusiko duzuen nola garatzen den bidea alde honetatik? Guk ikusi nahi duguna da, zein den, gainerako indar politikoen jarrera berriro diot, iruditzen zaigulako, argi eta garbi errefusatu beharko liratekela horrelako adierazpenak, ez? Baina adierazpen horiek edo halako adierazpenak errefusatzea zarago, uste duguna da, berriro diot, ez dela zilegi, baldintza hauetan eta are gutxiago testuinguru honetan Alderdi Popular horrekin akordioak egitea edo akordioak egin nahi izatea. Begira, azken asteetako kontua da, ez? PNVek eta PSek Alderdi Popular horrekin adostu berri dute arartekoa. Zer eta Euskal Herritarren eskubideen defentsa, egin behar duen instituzio horren burua, ez? Eta PNV eta PSE esaten ari zaizkigu, prest daudela Alderdi Popular horrekin aurrekontuetan ere akordioetara iristeko. Begira, gure ustez berriro diot, hori oso larria litzateke, eta hori egin batean onartezina litzateke, ez? Aurrekontuak aipatu berri dituzu, oraintxe astelehen honetan hasi ditu Eusko Jaurlaritzak EAeko 2026ko aurrekontuen negoziazioak. Zer nolako balorazioa egiten duzu, ez ere astelehenean bildu zineten Noel Danju Ogasun sailburuarekin, zer nolako balorazioa egiten duzu bilera horren inguruan? Guk proposamen argi bat egin dugu aurrekontuei dagokienean, eta da, proposatu duguna da, etxebizitza arazoa 10 urtetan konpontzea. Eta etxebizitza larrialdi hori 10 urtetan konpontzea ahalezko egingo luketen neurriak dira mahai gainean jarri ditugunak. Zer balorazio egiten dugun? Uste dugu ez dagoela interes handiegirik.
nolabait EH Bilduren gisa, edo EH Bildurekin gisa horretako akordio bat egitearekin. Ez dagoela interes handiegirik, beraz, etxebizitza larrialdiari, benetako konponbidea ematearekin. Kontrara, sumatzen ari garena da, badagoela interes bat, akaso, PP-rekin egiteko akordioak. Eta berriro diot, hori guri oso larria iruditzen zaigu. Are gehiago, aipagai dugun testu inguru honetan. Azken batean, horren ondorioz, ez duelako EH Bilduk galtzen. Horren ondorioz galtzen du herri honek eta gizarte honek. Horrek ekarriko lukeelako, batetik esan dut, PP-ek ordezkatzen duen agenda erreakzionario eta involuzionista horren nolabait zuritzea, normalizazioa, eta horrek ekarriko lukeelako aldi berean, oraingo honetan ere, galtzea aukera, herri honek, une honetan, gizarte honek, une honetan dituen beharrei, benetan erantzuna emango lioketen politika publikoak edota aurrekontu batzuk izateko, Alderdi Popularrarekin aurrekontu negoziazioetan adostasunen batera iritsiko balitz, bidea itxita geldituko litzateke EH Bildurekin edo badago hor eztabaidarako tarterik? Guk hori oso argi esan dugu hasieratik, ez da bateragarria. Nolabait aurrekontu ez ari garela, baina beste edozein politika publikoz ari garela berdin balioko luke, batetik PP-rekin eta bestetik EH Bildurekin akordioa egin nahi izatea, horiek batera ezinak direlako. Azken batean hemen akordioak edukien gainean egiten direlako, zerbaitetarako egiten direlako, eta ez delako berdina akordioa PP-rekin egitea edo EH Bildurekin egitea. Akordioa PP-rekin egingo balitz, horrek ekarriko lukeena izango litzateke edo horrek esan nahiko lukeena da, bada aurrekontu horiek, moldatuko liratekela, PP-ek eskatzen duen terminoetan eta PP-ek ordezkatzen duen nolabait agenda edo eduki programatiko horren mesedetan. Ulertuko duzuen eta mundu guztiak ulertuko duen bezala, EH Bilduk ezin zuritu ahal izango luke horrelako ezer. EH Bilduk ezin parte hartu ahal izango luke horrelako akordio batean. PP-ek ordezkatzen duena eta EH Bilduk ordezkatzen duena berriro diot antagonikoa delako, PP da eskuindar bat, are gehiago esango nuke, eskuin muturretik gero eta hurbilago dagoen indar bat, eta da indar espainolista unionista bat, eta EH Bildu da indar ezkertiar bat, eta da indar abertzale, subinanista, independentista bat. Beraz, berriro diot, ez da berdina, ez da gauza bera, akordioak PP-rekin egitea edo EH Bildurekin egitea, eta akordioak PP-rekin egitea, nolabait lehenesten duen horrek, nekez espero dezake, EH Bilduk akordio horren parte izatea. Hori haien autua da, esan dugu egun hauetan eta berriro ere esango dugu. Guk susmoa daukagu, ez daukatela interes handiegirik akordioak EH Bildurekin egitearekin. Ez bakarrik aurrekontuen inguruan, baizik eta baita gainerako aferen inguruan. Eta aldiz, ez daukatela inolako problemarik, gainera hala iragartzen ari dira eta hala aldarrikatzen ari dira, akordioak lehen esan dudan PP horrekin egitearekin. Zeren eta aurrekariak hor daude. Eta egun hauetan, ikusten ari garen nolabait ekintza ezberdinak hor daude, Begira, EH Bilduk 57 emendakin aurkeztu dizkio berriki, eztabaidatu den, aurkeztu den etxebizitza plan zuzendari horri. PNVk eta PSek onartu dizkiote 0. EH Bilduk 50 emendakin aurkeztu dizkie, bide batez, aste honetan bertan, izpide izan den etxebizitza kontraerreformarako lege horri. Eta onartu dizkiote 0. Eta kontrara, lehen esan dudan bezala, azken asteetan PNVk eta PSek adostu dute zer eta arartekoa, zer eta euskal herritarron eskubideen defentsa egin behar duen persona, PP-rekin, norekin eta eskubideen eta askatasunen erregresio eta involuzio handi batekin mehatxu egiten duten horiekin. Eta beste behin ere, hau ez diot nik, hau Imanol Pradalesek esan zuen, politika orokorreko plenoan, non eta iragarri zuen, ohartarazi zuen, euskal gizartea garai ilunak etor daitezkeenarekin, Garai ilun horiek nork ordezkatzen ditu, edo noren eskutik etorriko lirateke.
bada, argi eta garbi, PP-ren eta Voxen eskutik. Bada, nola liteke, egun batean edo goiz batean, iragarpen hori, ohartarazpen hori egin, eta arratsaldean Arartekoa esaterako PP-rekin hitzartzea, ez? Edo nola liteke, ez? PP esatea, herri honen autogobernua, instituzioak eta identidadea, ez? Arriskuan jarlitzaken indar politikoa dela, alegia, PPek nolabait gure instituzioak, gure autogobernua eta gure identitaterako mehatxu bat dela, eta aldi berean esatea prest daudela Alderdi Popular horrekin aurrekontuak adosteko. Aipatu duzu, Alderdi Popularra eskuineko alderdi ez, ultraeskuinerare bira egiten ari dela, eta zuek ezkertiarrak eta subiranista zareten heinean, ez dela batera ezina. Hortik eutxita duela pare bat aste hemen izan genuen Ander Goiatxe Euskal Herriko Kontseilu Sozialistako kidea, eta EH Bilduri eskuinerako bira egin izana egotzi zien. Ikus ezagun zuei buruz esan zuena. Uste dugu, Ezker Abertzaleak nola baiteko hausnarketa bat egin zuela duela urte batzuk, zela bizi dugun kontestu guzti honetan, zentrora edo eskuinerazko biraketa bat egin beharra zegoela, ez? Hori adierazi da, PSOE-rekin egin dituzten akordio guztietan, bere gobernuen giltzarri bilakatzera arte, beraien agenda ekonomikoa patronalarekin adosterako orduan, poliziaren normalizazioa gauzatzerako orduan, ez? Gure existentziak berak, zalantzan jartzen duena, jendearen aurrean, Ezker Abertzaleak egin duen hausnarketa hori. Hau da, egungo kontestuan, eskuinera edo zentrora biraketa hori egin behar denaren hausnarketa hori, ez? Ez dakit, honi zer diozun adierazpen hauei buruz esateko? Begira, gure ustez behintzat, ezkerra ez zen sortu diskurso autorreferentzialak egiteko. Ezkerra ez zen sortu betiereko kontrabotere izateko. Ezkerra ez zen sortu konfort politiko-ideologikoko eremu batean gotortzeko. Eta ezkerra ez zen sortu, ezkerreko bestelako indar politiko batzuk etxaitzat hartzeko. Gau oso garbi daukagun zerbait da. Horrekin batera, guk oso garbi daukagu, herri honetan klase borroka, borroka feminista, borroka ekologista, eta gainerako borroka eraldatzaile edo askatzaile guztiak nazio askapenetik pasatzen direla. Batetik gurea zanpatutako, ukatutako, zatitutako nazio bat delako. Bestetik guk burujabetza, estatu propio bat behar dugulako, aipatu borroka eraldatzaile, emantzipatzaile, askatzaile horiek guztiak azken muturrera eramateko. Baina azkenik eta bereziki esango nuke, gu ez garelako, frantsesak ez da espainolak ere. Gu euskaldunak gara eta bide batez oso harro gaude. Guzti honi eutxita ere ezinbestean harremana duena, ostegun honetan, bihar 50 urte beteko dira Franco diktadorea hiltzenetik, mende erdi igaro ostean eta Euskal Herrian duen eragina kontutan hartuta, zer nolakoa da eragin hori egun ere azpiegitura politikoetan eta egunerokotasunean zer gelditzen da oraindik egiteke? Askotan esan izan dugu, non eta Franco, erorien haranetik atera zuten eta Gorrubiura eraman zuten, ez? Gauza bat da, Franco, erorien haranetik ateratzea eta beste bat frankismoa, instituzioetatik eta estatu aparatuetatik ateratzea edo erauztea, ez? Gure ustez behintzat azken hau da egiteke dagoena, ez? Bestela esan da, Franco hiltzen ohean, bide batez, hau esan beharra dago, baina frankismoa ez. Ez zen, nonbait, transizio espainola, deituriko hartan, ez zen frankismoarekin inolako apurketa demokratikorik egin, ez. Bezperako frankistak, biharamunean betiko demokrata bilakatu ziren, ez. Ez zen inolako depuraziorik egin, ez, gorputz polizialetan, ez, judikaturan, ez. Eta horren guztiaren ondorioz, frankismoak eta botere frankista edo elite frankista horiek, ez, iraun dute, gotortuta, esan bezala, estatu aparatu ezberdinetan, ez. Eta, egunero ikusten ditugu, horren inguruko zantzuak, ez.
esaterako. Zantzu horiek ageri dira ere, aspaldi honetan, estatu espainolean, une honetan Madrilen den gobernu horren aurka martxan den estatu operazio horretan, edo jazarpen horretan, horren atzean ere, noski, indar frankista horien boterea dago. Gure ustez behintzat, zer den egin beharko litzatekeena, behingoz, Frankorekin eta frankismoaren oinordetzarekin apurtu. Alegia, duela 50 urte egin ez zen apurketa demokratikoa egin. Bestela esan da, egiteke dagoena da, Espainiako estatuaren demokratizazio sakon bat. Egiteke dagoena da, 78ko erregimena gainditzea. Eta estatu horren, esan bezala, demokratizazio sakon bat, edo erreforma demokratiko sakon bat. Besteak beste eskatzen duena, edo eskatuko lukeena, Espainiako estatuaren izaera plurinazionala, eta ondorioz, estatu horren baitan, edo estatu horren zehazkiago menpe gauden herrion eskubide nazionalak onartzea. Horren arira, pasaden urriaren 12an, istiluak eta ertzaintzaren kargak izan ziren Gasteizen, Falange Espainolaren ekitaldi baten arira. Ramiro González Arabako aldun nagusiak alderdi horren ilegalizazioaren aldeko autua egin zuen, bestela halako mobilizazioak debekatu ezin direnaren argudiopean. Zuek ere bide horren aldekoak zarete, beste zerbait egitea posible zen urriaren 12 horretan? Zalantzari gabe, eta hala esan genuen bere momentuan, eta hala esango dugu gaurkoan ere, ez? Ez da egia, nonbait barne sailak, edo Gasteizko udalak, edo Espainiako gobernu delegaritzak deus egin ez dezaketenik, nolabait kontzentrazio hori galarazteko. Begira, nahiko iraingarria ere bada, bai Ramiro Gonzálezek, edo bai Bingen Zupiriak, ez? Barne sailburuak halako ez ere esatea. Herri honetan memoria daukagulako, eta herri honetan urrutira gabe, eta esan dezagun iragan hurbilean ehunka kontzentrazio eta ehunka manifestazio debekatu direlako. Barne sailburuak edo segurtasun sailak aukera zeukan kontzentrazio hori galarazteko. Berriro diot, beste askotan egin den bezalaxe, bide batez. 2008an, okerez banago, egin zuen bezalaxe. Barne sail horrek berak, ez zegoen Bingen Zupiria horren buru, okerez banago, Josu Erkoreka izango zen, baina debekatu zituelako. Urriaren 12 batez, Falangeren 2 kontzentrazio. Beraz, ez da egia ez ere egin zezakeenik, ez? Egin zezakeen, eta egin zezakeen asko. Besterik da, ez zutela egin nahi izan, ez? Eta horren ondorioz, ikusi ahal izan genuena zen, ikusi genuen guztia, ez? Ikusi genuen Espainiako falangea, frankismoko, ez? Alderdi bakarra izan zen hori, Gasteizko kaleetan impunitate osoz eta lasaitasun askoz paseatzen, ez? Hori bakarrik ez. Ikusi genituen ondoren sortu ziren istiluak, ez? Baina horien guztien atzean eta jatorrian, azken batean, zegoena hori zen, eta da, ez nolabait segurtasun sailak, ez Gasteizko udalak, ez eta Espainiako gobernu ordezkaritzak ere, ez zutela egin behar zuten hori, eta zan Falangeren kontzentrazio hori galarazi. Frankismoaren biktimak gaintzatetsi eta oroitzearen bide horretan, horretarako tartea izango dela gaineratu duzue, larunbat honetan egingo duzuen manifestazioan, ezta? Bai, horretarako ere aukera izango da. Bai, eta gainera, ohore handia izango da, ez? Besteak beste, txikita ota egiren, eta haiekin batera, fusilatu zituzten Frapeko hirukideen senideak gurekin manifestazio horretan izatea. Guk larun batean mezu argia helaraziko diegu, garaiko eta egungo faxistei, eta da herri hau herri duin bat dela, herri hau herri antifaxista bat dela, herri hau feminista dela, euskaltzalea, aurrerakoia, abertzalea, independentista, eta herri honetatik ez direla pasako, ez? Ezin izan zuten,
ezin dute eta ezin izango dute. Hori da guk larun batean igorriko dugun mezua, ez? Hori bakarrik ez, esango dugu herri hau perrez dagoela, etor daiteken horri aurre egiteko, eta aurrean izango gaituztela, esan bezala faxistek eta ultraeskuindar horiek, baina hori bakarrik ez, esango duguna da, herri honetan badagoela indarra, badagoela determinazioa, badagoela aukera, eta badaudela baldintzak ere, aldaketa politiko eta soziala gauzatzeko. Alegia, eskuineko edo eskuin muturreko indar horiek, eraikitzen ari diren eta eraiki nahiko luketen mundu horren parez pare, guztiz bestelako Euskal Herri bat eraikitzeko eta Euskal Herri horretatik ere guztiz bestelako mundu bati, mundu justu eta berdintzale baten eraikuntzari ekarpena egiteko. Euskal Herriaren nazio izara aldarrikatuko duzuen manifestazio horretan, gainerako herriekiko errespetua ere bertan izango dela adierazi duzue, horri lotuta ezinbestean aipatu nahi genuke larun bat honetan Bilbon izan den elkartasun futbol partida, gizonezko euskal selekzio eta palestinakoaren artekoa, 51.386 pertsona gerturatu ziren San Mamesera. Zer nolako balorazio egiten duzue partida horren inguruan? Oso balorazio positiboa, oso positiboa. Nik uste dute euskal gizartea, gerri honek gol berri bat sartu zuela Palestinarekiko nolabait elkartasun horretan, bada udan, adibidez, bueltan, Bilbon bertan egin zuen bezalaxe. Eta hori pozteko motiboa dela eta harro egoteko motiboa dela. Gu oso harro gaude herri honetaz eta herri honek erakutsi duen elkartasunaz. Eta oso harro gaude, noski, larun batean, Palestinari elkartasuna agertzeaz haratago, autoafirmazio nazionaleko ariketa erraldoi bat egin zelako, larun batean ere garbi adierazi zuelako jende horrek guztiak, garbi adierazi zuelako herri honek, Euskal Herria nazio bat dela, Palestina bezalaxe, ukatua, zatitua eta zanpatua den herri bat, eta Palestinak bezalaxe, herri bat, nazio bat, bere buruaren jabe izateko eta zentzu horretan estatu propio eta buru jabe bat izateko eskubide osoa daukana. Gu oso harro eta oso pozik gaude beste behin ere, larun batean, herri honek erakutsitako jarrerarekin, eta mundu osoari helarazi zion mezu horrekin, eta nolabait isladatu zituen eta agertu zituen balore horiekin guztiekin. Zer nolako garrantzia dauka ofizialtasunaren aldeko aldarri horrek da Euskal Herriak ordezkaritza ofiziala izateak kirol munduan? Nik esango nuke garrantzia ikaragarria, eta arrazoia da ordezkaritza ofizial hori aitortua duten eta gauzatzeko aukera duten estatuek ez diotela horri uko egiten, Beraz, zerbaitegatik izango da, Begira, berriro diot, Euskal Herria ez da inor baino gehiago, baina ez da inor baino gutxiago ere, eta gainerako munduko herri guztiek bezalaxe eskubide osoa dauka, bere buruaien jabe izateko, estatu bat izateko, eta alor honetan bada berau ordezkatuko duten selekzio nazional ofizialak izateko, eta munduko gainerako herriekin lehiatzeko aukera berdintasunean eta aukeran irabazteko, zergatik partida horretan ere argi gelditu zelako aukera izango bagenu, aukera emango baligute edo aukera hori irabaziko bagenu, ziurrenera oso selekzio lehiakorrak izango genituzkeela. Korrak zarete honi dagokionez, utopiatik edo errealitatetik gertuago dago ofizialtasun hori momentuotan? Utopiatik edo errealitatetik gertuago dago ofizialtasun hori momentuotan? Nik uste dut oso erreala den aukera bat dela, baldin eta asmatzen baldin badugun, hor batetik kaleko mobilizazioa, eta larun batekoaren moduko mobilizazio masiboak, bestetik federazioen, esku hartze esan dezagun proaktibo bat, eta azkenik beharrezko zaion, edo horri guztiak ere beharrezko duen eta eskatzen duen babes instituzionala eta nolabait determinazio eta proaktibitate instituzionala ustartzen asmatzen baldin badugu. Zergatik ez?
Aktualitateri dagokionez, Eusko Legebiltzarreko ordezkari izaren inean ere, beste hainbat gairi buruz galde egin nahi genizuke, eta adibidez azken garaietan eztabaidatzea uko egintzaien herri ekimen legegileen inguruan, gutxineko pentsioak lanbide arteko gutxineko soldatarekin berdintze ahalbidetuko lukeena bata, eta bestea gutxineko soldata hori hemen negoziatzearen alde egiten zuena. EH Bildun bi proposamen horien aldeko zineten, baina eztabaidatzearen aurka agertu zen Legebiltzarra. Zer azaleratzen du erabaki horrek? Bai, eztabaidatzaren aurka agertu ziren PNV, PSE, PP eta Vox. Eta beraz, bai, Legebiltzarra, baina komeni da garbi uztea. PNV, PSE, PP eta Vox izan ziren, ez pentsionistek batetik edo sindikatuek, bestetik egiten zituzten proposamen horiei. Ez esan zieten, ongi zenion bezala, proposamen horien gainean eztabaidatzeari ere. Ez hori bakarrik, ez ziren gauza izan ere, parlamentuan bertan, ezezko hori argudiatzeko, eta eztabaidara nolabait jisteko, edo eztabaida onartzeko, ez? Ezkutatu ziren, edo babesartu zuten, botoa azalpenean, ez? Beraz, eztabaida ere, ez zen egon, ea lege horiek, tramiterako onartu behar ziren gai horren inguruan ere. Hau guretzako oso larria da, oso larria da. Ez da bateragarria, ez? Batetik, ez dakit, alderdi politikoekin, edo sistema politikoarekiko, ez? Dagoen urruntasun hori, ez? Gero eta esan dezagun distantzia handiago horren aurrean, ez? Kezkatuta agertzea, eta aldi berean horrelako gauzak egitea, ez? Eztabaidari uko egitea, azken batean hori dakarrelako. Zera, jende arteak, ez, gero eta urrunago, ez, antzematea edo ikustea, ez, alderdi politikoak, baizik eta gizarte honen, ez, burujabetzaren, nolabait, ordezkari goren den ganbara hori, ez, eta Legebiltzarra. Gure ustez oso larria da, kasu horretan ere, berriro diot, PNVek eta PSek, PP eta Voxen eskutik, edo PP eta Voxekin batera egin duten hori. Azken batean, bizkarra eman dietelako pensionistei eta sindikatuei, eta hien aldarri zilegiei, ez? Eta modu horretan, bizkarra eman diotelako ere, batetik herri honetan pentsio hobeak izateko aukerari, eta herri honetan bertako, ez, errealitate sozioekonomikoari erantzungo dion, SMI bat izateko aukerari, ez? Eztabaidatzeak ezezkoa jasota, badute ekimenok beste biderik, hau da, EH Bildutik beste egitekorik gauzatuko duzue bi alor hauei dagokienez? Guk batetik argi eta garbi jarraituko dugu babesten, ez? Bi aldarri horien aldeko mobilizazioak, jarraituko dugu babesten pensionisten mobilizazio horiek, bide batez 8 urte daramate, ez, pentsionistak astero manifestatzen biltzen, guk jarraituko dugu hori babesten, beste horren beste egingo dugu, ez, SMI propio baten aldarrikapenarekin, sindikatuen aldarrikapenarekin, eta ez dugu etxiko. Esan nahi dute berriro ere, ekimen berriak, ez, mahai gaineratuko ditugu, proposamen berriak, azken batean, bai, herri honetan pensioak duintzeko, bai, berezko edo bertako, ez, errealitate sozioekonomikoari erantzungo dion SMI bat eduki alizateko, ez. Bide batez, azken auzi honi dagokionean, SMI-ari dagokionean, PNVek erabili zuen argudioetako bat, ez, eztabaidare berari uko egiteko, izan zen, nonbait, behar duguna ez dela, ez? Espainiako estatuak hartarako konpetentzia ez delegatzea. Behar duguna dela, geuk, konpetentzia hori geure egitea, ez? Edo konpetentzia hori izatea. Guk esaten duguna da, horrekin erabat ados gaudela. Eta injustu horretarako aukera bat daukagula, ez? Estatus politiko berriaren inguruko eztabaidan. Guk, zalantzari gabe, aldarri hori ere bertan jasoa izan dadin planteatuko dugu eta horretarako borrokatuko gara. Espero dugu, entzundakoak entzunda, PNVek ere gutxienez gauza bera egitea. Euskararen inguruan ere hitz egin genuke, elkarrizketa amaitu aurretik.
Aipatu duzu elkarrizketaren hasieran izendatu berri den Arartekoa, EAJak eta PSek PP-rekin adostutakoa, Mikel Manzisidor. Hor izan da ere zer esana Euskara etzekiela, gero EAJatik esan dute Euskaraz adierazpenak emandakoa dela. Ez dakit zentzua duen 2025ean oraindik ere gobernuekin edo erakundekin lotutako karguetan Euskaren ezagutza falta horrekin bueltan aritze horrek. Ez dauka zentzuri edo bederen ez luke zentzurik eduki behar. Guretzako oso larria da, oso larria, eta errespetu falta handixamar bat ere bai, esan nahi dute euskal hiztunekiko, ez? Noiz eta testu inguru honetan, noiz eta euskara, ez? Ziurrenik aspaldi honetan, ez? Izandako, jazarpen eta erauntzi, judizial, involutiborik handienaren biktima izaten ari den, bada izendatu nahi izatea, PP-ren eskutik, Ararteko bat, ez daukana, beharko lukeen euskara maila, ez? Hemen, PNV polemizatu nahi izan duelako, guk esan dugulako ez dela euskalduna, eta esan duelako, euskaldun berria dela, eta guk euskaldun berriak baztertzen ote ditugun, ez begira, inondik inora, hori beste gauza bat da. Guk esan duguna da, Ararteko honek ez daukala, kargu horrek, instituzio horrek, eskatzen duen euskara maila. Begira, Manzisidorren beraren LinkedIna begiratu besterik ez dago. Irakurtzeko zer esaten duen hor bere euskara mailaren inguruan. Eta esaten du, kapazidad basika limitada. Gure ustez behintzat, ez Ararteko izateko, baina ez herri honetako instituzio ezberdinetako nolabait arduretarako ere, ez litzateke izendatu behar persona bat, ez daukana berriro diot, beharko lukeen euskararen ezagutza eta erabileraren gaineko nolabait kontrola, ez? Errespetu falta bat iruditzen zaigu, zeren eta nola hartatu behar ditu Manzisidorrek, Ararteko horrek euskal hiztunak. Ez bada gai, elkarrizketa normalizatu bat hizkuntza horretan mantentzeko. Alor publikoa eta euskara uztartzearen bidean ere, ekainean lege proposamen bat aurkeztu zenuten, alor publikoan edo lanpostu publikoetan lan egiteko, euskara eta gaztelera maila berean ezartzeko, hau da, biak ezinbesteko izateko. Aste honetan gainera zuen proiektuak sindikatuen ELA eta LABen babesa jaso du ere. EAJak ere bere proposamena aurkeztu zuen, nola garatuko da datozen garaietan? Bueno, ikusiko dugu, ez? Une honetan, badauzkagu bi lege proposamen, biak ere, zorionez aurrera atera ziren, azkenean, ez? Legebiltzarreko saio hortan, momentu batean hori ere auzitan egon zelako, eta orain ez, lege proposamen horiek ateratu egingo direlako, ez? Hala, pentsatzen dute nik behintzat. Momentu horretatik aurrera, guk behintzat lan egingo dugu. Hor, adostasun bat posible izan dadin. Iruditzen zaigulako gure buruari, aitortu ezin diezaiok egun, luxua dela edo luxu bat litzatekela, horretan adostasunik ez lortzea, eta azken batean lege ekimen horiek, bertan bera geratzea, eta ondorioz euskarari une honetan ezinbesteko zaion eta behar duen aterpe edo babes legalik ez ematea. Guk oso proposamen zentzuzkoa egiten dugu, edo egiten dugun proposamena oso zentzuzkoa da. Eta da begira, EAen bi hizkuntza ofizial daude, aitortuta, legez, ez? Gernikako estatutuak hala aitortzen duelako. Euskara eta gaztelania. Bada, zentzu guztia dauka. Administrazioan lan egiteko, administrazioan lan egingo duten horiek, bermatu behar izatea, bi hizkuntza horietan ere, gutxieneko maila bat izan badutena, ez? Zeren eta zergatik bermatu behar da hori, eta dago bermatua gaztelaren kasuan, eta ez euskararenean. Zeren eta hemen, PSek bereziki, askotan azpimarra egiten du, perfilatu nahi dira, euskeraz, plazen 100%. Begira,
eske plazen 100% de facto perfilatuta daude gazteleraz. Zergatik? Ezin duelako inork funtzionario izan gazteleraz jakin gabe, bai? Zergatik? Espainiako konstituzioak esaten duelako gaztelera ezagutzea eta jakitea eskubide bat soilik ez, bete behar bat dela. Bai, beraz, zergatik izan behar du ezberdina euskararen kasuan? Zergatik da posible orduan funtzionario bat ez, andana bate funtzionario izatea, euskaraz tutik ere ulertzen ez dutenak. Karo, nola hartatuko dituzte funtzionario horiek, nola hartatuko orduan euskal administrazioak euskaraz euskaliztunak. Zen eta hori eskubide bat da, oinarrizko eskubide bat da. Osa, giza eskubideen deklarazio unibertsalean jasota dagoen eskubide bat, hizkuntza eskubideak. Orduan, guk esaten duguna da, bi hizkuntza ofizial baldin badaude, biak ere ezagutzea derrigorrezkoa izan beharko luke administrazioan lan egiteko. Berriro diot, kontrakoak dakarrena delako, oinarrizkoak diren eskubide batzuk, hizkuntza eskubideak urratzeak. Hau esan da, gu prest gaude, salbuespenak egiteko, edota hor denbora, indizeak esartzeko, alegia, denbora bat emateko. Gaur egun, euskeraz ez dakiten funtzionario horiek, euskaraz ikas dezaten. Bide batez, uste dugu, hartarako bitartekoak eskaini beharko liratezkeela. Bai? Eta, are doakoa izan beharko lukeela, euskara ikasteak. Ongi, horretaz guztiaz eztabaidatzeko prest gaude. Baina ez gaude prest onartzeko gaur egun, eta orain artean, euskarak izan duen, esan dezagun posizio erabat subsidiario eta menpeko hori gaztelaniarekiko, ez? Gaiaz luze hitz egiten jarraitzen ezake, baina gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa. Arkaitz Rodriguez, mila esker Amaikara etorri izanagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Mila esker. Mila esker. Listo. Hale. Luze,